orain etxetik kanpo daude, askorentzako lehenengo aldia etxetik kanpo ateratzen direla 7 egun, etxean ditugun erosotasun guztiak ez ditugu, eta azkenean ba, ezinbestekoa da beraien gauzetaz arduratzea, beraiek zer nahi duten ere entzutea eta azaleratzea. Osea, ezinbestekoa da, udaleko baten ez badugu ondo pasatzen eta ez badago guztamen hori, ez da udaleko bat. Jolasa baino gehiago dela, ez. Daukala jolasak, pues beste balore batzuk lantzeko aukera ematen dula, eta pues modu ludiko horrek gainera, ez, ematen dio beste toke bat, eta gira da, pues, jolasetan lantzen dute, bai errespetua, adiskidetasuna, lagunak egiteko aukera. Udaleko hemen kokatu dagoteak, ba, aukera hori ematen dugu, bai mendia eta bai itxasoa gozatzeko, eta nire ustez behintzat naturarekin kontaktu aukitzeaz gain, asko hiri handietatik etortzen dira eta... Ba, egia da, azkenean aurrak gizartean isla dira bai, guk gara moduan, eta igartzen dirala, badaudela desberdintasunak eta goten dira momentu batzuk. Non, agian gehiago landu behar dugun edo gehiago sartu behar garan, baina bai, saiatzen gara, identifikatzen gertatu aldiren ezberdintasunak eta horren aurrean lan taldeak pues, pentsatzen nola landu dezakegun, ez. Ba, gain arteko balorazio supozitua. Okay. Aurrak bueltan doazenean, pozik doaz etxera, baina penaz ere bai, eta goten dira negarrak, goten dira momentu oso emozionanteak, pues, azkenean egin dituztelako lagun pila hemen. Ez.